Plato, konbentzio sozialei buruzko antzezlan bada, gizarte baldintzapenari buruzkoa. Nola errepikapenaren bidez sartzen dizkiguten munduari buruzko uste faltsuak, eta nolako kalteak eragiten dituzten uste horiek gugan. Antzerki fisikoan oinarritutako satira bat da, tarteka intentsoa ere, eta zuzeneko musika naiz dantzarekin. Kalean egiteko antzerki ero bat, esango nuke. Bai, nik uste ero adjetiboa oso ondo dijoakiola. Orain arte, esperimentazio fasean izan gara ikerketan Olatz Beobide, Lander Garro, Einaut Trigger Zubizarreta eta ni neu. Eta Iraia Eliasen eta Manke Gaztainagaren kanpo begirada izan dugu tarte batez. Deseires konpainiako aktore eta dramaturgo bat ere izan dugu laguntzen, Jean-François Meufly, antzerki fisikoan aditua. Egun batzuk eman ditugu hemen, Dinamo espazioan, eta material polita atera dugu. Urrengo geltokia, Bidarrai izango dugu, Benafarroan. Han joango gara dena fintzen eta aberasten.